Kaixo, bideo honetan inflexio puntuak kalkulatuko ditugu, ganbiltasuna eta urtasuna ikasiko dugu, ze badakizue inflexio puntuak kalkulatzean hori baita ere ikasten dugula, eta aurreko bideoarekin konparatuz, kasu honetan funtzio razional bat erabiliko dut, bale? Esan dizuet aurreko bideoan apur bat aldatzen dugula prozedura, depende zein funtzio daukadan edo daukagun aurrean, bale? Funtzio polinomikoetan egiten dugu bigarren deribatua berdin 0 eta hirugarren deribatua erabiltzen dugu, eta funtzio razionaletan ez dugu horrela egiten. Horregatik, bi bideo desberdinetan egin dut funtzio bakoitza, bale? Bueno, funtzio razionaletan, imagina ezazue funtzio hau daukagula, bale? Adibide moduan jarri dut. Bueno, maksimoak eta minimoak kalkulatzeko badakizue. Lehenengo deribatua egingo dugu, 3x karratu bider x karratu minus bat, minus 2x bider x karratu, zati behekoa berbi. Hau da, 3x berlau menos 3x karratu menos 2x berlau, zati x karratu minus bat berbi. Hau da, x karratu menos 3x karratu, zati x karratu minus bat berbi. Badakizue, goikoa laburtuta daukagunean berdin 0 egiten dugu, bale? Eta hemendik kandidatoak ateratzen ditugu. Bale, ateratzen ditugu kandidatoak maksimoak eta minimoak izateko, bale? Bien, gero zuzena egiten dugu, jartzen ditugu kandidatoak, izate eremuan ez dauden puntuak, eta ikusten dugu ia funtzioa gorakorra den edo beherakorra den, bale? Bueno, hori suposatzen dugu eginda daukagula. Bale, inflexio puntuak kalkulatzeko. Bigarren deribatua behar dut. Orduan, hau daukadana laburtuta, deribatu behar dut berriro, bale? Orduan, kontuz ibili ze ez da erraza deribatua, bale? Orduan, zatiki bat denez, lehenengoa da jartzea behekoa, berdin bi. Berdin bi daukadunez, eta berbi egitean berlau agertu behar zait, bale? Eta orain egiten dut goikoaren deribatua, bider behekoa deribatu barik, minus behekoa deribatuta, eta behekoa deribatuta da berretzailea. Oinarria dagoen moduan. Oinarriaren deribatua, eta falta zait goikoa deribatu barik. Bale? Kontuz deribatzean, Goikoaren deribatua. Behekoa deribatu barik. Minus behekoaren deribatua, eta behekoaren deribatua da guzti hau. Berretzailea, oinarria minus bat, oinarriaren deribatua. Eta gero, goikoa deribatu barik. Bale? Eta orain, simplifikatzeko ikusi behar duzue errepikatzen dela x karratu minus bat. Hemen eta hemen. Bi gehitzailetan badaude bi gehitzaile, orduan errepikatzen da. Orduan, aterako dut kanpora x karratu minus bat. Bale? Ateratzen badut kanpora zer geratzen zait barruan. Geratzen zait 4x iru menos 6x, bider x karratu minus bat. Menos bi bider 2x, bider x lau menos 3x karratu. Parentesiak jarri, oso importanteak dira. Eta behean, badaukat x karratu minus bat berlau. Orduan, kendu aldut bat hemendik, eta bat hemendik, eta geratuko zaizkit 3. Bale? Eta goian egin behar dudana da biderkatu. Bale? Simplifikatu alizateko. Bale, hau da, 4x bost, minus 4x iru, menos 6x iru, plus 6x, minus. Hau da, 4x, 4x bider x ber lau, minus 4x ber bost, minus 4x plus 3x karratu, plus 12x ber 3. Eta behean, izango dut, x karratu minus bat ber 3. Bale. 4x bost minus 4x bost, badoaz.
minus lau, minus 6, minus 10, plus 12, 2x iru, plus 6x. Hori da goian agertuko dena. Eta behan, x karratu minus bat ber iru. Bale, goikoa laburtuta daukadanean, bigarren deribatua berdin 0 egiten dut. Hau, pasatuko da beste aldera biderkatzen, orduan azkenean, goikoa hartuko dut, kandidatoak ateratzeko. Kanpora ateratzen dut 2x eta geratzen zait x karratu plus iru, berdin 0. Orduan hemendik ateratzen dut 2x 0 izan behar dela, osea nire kandidatoa da 0, eta gero hemendik badaukat x karratu berdin menos iru, x izango litzateke más menos erro menos iru, eta hau ez da existitzen. Orduan hemendik ez daukat kandidatorik, nire kandidato bakarra izango da 0, bale? Orduan, bigarren deribatua berdin 0 egitean, nire kandidato bakarra izan da 0 puntua, bale? Bien, funtzio polinomiko bat izango balitz, guk hirugarren deribatua egingo genuke ordezkatzeko 0 puntua. Baina hori da funtzioa polinomikoa bada. Kasu honetan, razionala denez, zuzena erabiliko dugu. Bale? Eta lan egingo dugu bigarren deribatuarekin. Ez dugu egingo hirugarren deribatua. Orduan, nire zuzen honetan jartzen dut kandidatoa eta izate eremuan ez dauden puntu guztiak. Zein da nire funtzioaren izate eremua? Pues izate eremua izango dira zenbaki erreal guztiak, minus, minus bat, eta bat puntuak. Orduan, nik zuzen honetan jarriko dut minus bat eta bat puntuak. Bale? Bien, nire bigarren deribatua izan da 2x iru plus 6x zati x karratu minus bat ber iru. Bale, hartuko dut puntu bat tarte bakoitzeko. Adibidez hemen menos 2, menos 0,5, 0,5 eta 2. Eta ordezkatuko ditut bigarren deribatuan. Ordezkatzen badut menos 2, zeinua bakarri behar dute, behekoa izango da positibo, eta goikoa izango da negatibo. Orduan, hau negatiboa denez, orduan hemen funtzioa ganbila izango da. Negatiboa agertzen bazait, funtzioa ganbila izango da, tarte honetan. Bale? Ordezkatzen dut menos 0,5. Bale, menos 0,5 ordezkatzen badut, goikoa izango da negatibo, eta behekoa izango da negatibo baita ere. Orduan, minus zati minus izango da positibo, orduan tarte horretan funtzioa aurra izango da. Tarte honetan aurra, eta marrastu egiten dut. Bale. Ordezkatzen dut bigarren deribatuan 0,5. Bale. Behekoa izango da negatibo, eta goikoa izango da positibo. Orduan hau 0 baino txikiagoa izango da, orduan tarte horretan izango da ganbila. Eta jartzen dut ganbila dela. Bale? Ordezkatzen badut 2 puntua, goikoa izango da positibo eta behekoa positibo. Orduan hau da 0 baino handiagoa, orduan tarte horretan funtzioa da aurra. Eta marrasten dut. Zuzenean jartzen dut jakiteko. Bale? Bien, orain ikusi behar duzue non dagoen aldaketa. Beitu, minus bat puntuan funtzioa pasatzen da. Ganbila izatetik aurra izatera. Badago aldaketa, orduan inflexio puntua izan daiteke. 0 puntuan funtzioa pasatzen da aurra izatetik ganbila izatera. Orduan aldaketa dagoenez, 0 izan daiteke inflexio puntua. Eta gero, bat puntuan funtzioa pasatzen da ganbila izatetik aurra izatera. Orduan, bat puntua izan daiteke inflexio puntu aldaketa dagoelako. Bale? Baina, zer gertatzen zaigu? X minus bat puntua eta X bat puntua ez daude izate eremuan. Orduan, ezin dira izan inflexio puntuak. Ezin dira izan inflexio puntuak
hor funtzioa existitzen ez delako, bale? Funtzioa ez da existitzen puntu horietan, orduan ezin dira izan ezer. Orduan, zertarako erabiltzen ditugu? Erabiltzen ditugu jakiteko noraino den funtzioa ganbila eta noraino den agurra. Baina gero, bukatzean, azkenean, ezin dira izan inflexio puntuak, bale? Eta 0 puntua, bai, badago izate eremuan. Orduan, 0 puntua izango da inflexio puntu bat. Bigarren koordenatua kalkulatzeko ordezkatzen dut funtzioan, eta hau da 0. Orduan, el 0, 0 izango da inflexio puntu bat. Bale? Eta erantzuteko galderari ia noraino den ganbila eta noraino den agurra, pues zuzena ikusi behar dugu. Nondik nora den ganbila. Pues ganbila da menos infinitotik minus bat punturaino eta 0 puntutik bat punturaino. Eta nondik nora den agurra. Agurra da menos bat puntutik 0 punturaino eta bat puntutik infinitoraino. Vale? Orduan, marrazkia egiteko badakigu tarte hauetan funtzioa gabila dela eta tarte hauetan funtzioa agurra dela. Vale? X minus bat eta X bat ez dira izango inflexio puntuak izate eremuan ez daudelako. Vale? Baina 0, 0 bai izango da inflexio puntu bat. Vale? Orduan, ikusten duzuenez, apur bat desberdina da polinomikoekin konparatuz. Polinomikoekin konparatuz hirugarren deribatua egiten dugu. Baina, kasu honetan, hirugarren deribatua razional batean izango litzateke oso zaila. Orduan, erabiltzen dugu bigarren deribatua zuzena egiten dugu, tarteak hartzen ditugu, eta ordezkatzen dugu bigarren deribatuan. Hirugarrena ez egiteko. Nire ustez, hobe da horrela. Vale? Eske, karo, zatikiak dira, orduan, zatikiak deribatzean hirugarren aldian, pues, hombre, ez da erraza. Orduan horregatik egiten dugu zuzena, tarteak egiten ditugu, hartzen ditugu puntu bat tarte bakoitzeko, eta ordezkatzen dugu bigarren deribatuan. Zeinua negatiboa bada, funtzioa tarte horretan ganbila izango da, eta zeinua positiboa bada, funtzioa tarte horretan agurra izango da. Eta horrela, nire ustez hobe da. Vale? Vale, pues ikusten duzuenez, deribatua luzea da, eta, bueno, kontuz ibili behar zarete bigarren deribatua egiten, zatikietan, vale? Orduan, bueno, hor dago zailtasuna, vale? Kalkuloan dago zailtasuna. Prozedura ez da zaila, baina deribatu egitean kontuz ibili behar zarete, vale? Eta honekin bukatzen da ikasketa osoa, vale? Lehenengo puntua izate eremoa, bigarren puntua simetria, hirugarren puntua ebakitze puntuak, laugarren puntua asintotak, bosgarren puntua maksimoak minimoak, ekorakortasuna eta berakortasuna, eta seigarren puntuan inflexio puntuak galbitasuna eta urtasuna. Horrekin ikasketa osoa ikasi duzue eta horrekin nahikoa izan beharko litzateke grafikoa egiteko eta ondo egiteko. Grafikoa egiteko lehenengoz jarriko duzue ebakitze puntuak eta asintotak, gero maksimoak eta minimoak eta bukatzeko inflexio puntuak. Eta horrekin informazio asko daukazue marrazkia ondo egiteko. Vale? Dena den, hurrengo bideoetan adibideak egingo ditugu. Jarriko izuet funtzio bat eta zuek egingo duzue ikasketa osoa marrazkia lortzeko. Vale? Venga, animo, eskerrik asko eta jarraitu ondo.